Legislaturan nolabait ordenantza bat atea zala, diru laguntzen banaketa arautzeko eta regulatzeko, baina falta zen ordenantza horren aplikazioa. Orduan, ordenantza horren aplikazioa hemen, deialdi hauekin ikusten da edo gauzatzen da, ez? Esan lehenengo aldiz, publikatu diala oinarri orokor batzuk, horiek aldaketarik ez baldin badaude, urtero indarrian egongo dianak, eta gero daude oinarri espezifikoak arlo bakoitzari lotuta. Orduan, oinarri espezifiko horiek dira urtero ateako dianak. Orduan, oinarri orokorrak indarrian egongo dira, eta gero espezifikoak, nolabait puntuazioa, urtero berrituko da. Berrikuntza, Pablo gera aipatu duna da, registro de solicitantes de subvenciones edo, indarrean sartuko da. Hoi, elkarte guztik, bai elkarte, pertsona fisiko edo agrupazioak, diru laguntza bat eskatzeko lehenengo bezen erriko dute registrotan altelan. Eta hori da, behin inbiarreko gauza bat, eta lehenengo aldiz inbiarreko tramitea da. Orduan, lehenengo urtia izanik, olako konkurrentzia kompetitiba bidez diru laguntza konatzen dituguna, lehenengo aldia denez, lehenengo aldi bi tramite egin beharko dituzte elkarteek edo eskatzaileek. Registroan alta eman, eta gero aparte diru laguntza eman. Registroa esan ere bizirik egongo gara, irekia dago, beti egongoa irekia, urtean zehar, datorren urtean, alta emateko aukera izango dute. Gero, diru laguntza eskatzeko bere pia dago, guain irekidana. Prozedura erabat berria izango dela, eskatzailentzat eta baita guntzako ere, eta orduan badago asmoa elkartekin eta bilera teknikoak izateko, baiek ere jakin dezaten nola eskatu behar duten, nola justifikatu behar duten, nola eman alta registro horretan, orduan saio informatibo batzuk egongo dira. Gehienak, urtarrilean 7 izango da diru laguntzak eskatzeko azkenengo guna. Berrikuntza ere, diru laguntza guzti batea atea diala. Gazterikoak, kulturakoak, hezkuntzak dena batea, erraztasun hori ere emanteko eskatzaileei. Atatzen diela 2011ko diru laguntzak eta 2012koak. 2011ak nola etzeon ordenantza honen aplikazio hori indarrian, eta orain jarri da indarrian, konsordeta genitu 2011ko diruk. Orduan, elkartei edo eskatzaileei esan, 2011ko proiektua, dagoeneko gazatutako proiektuentzako ere diru laguntza ere banatuko zaio. Honekin markatzen da aldaketa hori, eta orain prozedura objektibo bat jartzen da martxan, eta betirako, esan dut hori oinarri orokorrak hor daude, hor ezartzen dira irizpide orokorrak, bidea jarrita dago, eta batez ere hori eta berriro azpimarratuko nuke, irizpide objektiboekin, bide berdena,